Duela 15 urte Donostian bultzada handia eman zitzaion nanozientziari eta nanoteknologiari, nanogune proiektua martxan jarri genuenean. Hortxe nanozientzia azken finean eskala jakin batean, hau da nanoeskalan egiten den zientzia da eta nanoteknologia eskala jakin horretan egiten den teknologia. Eskala hori, nanoeskala, atomoen eta molekulen eskala da, DNA-aren eskala ere bai, eta eskala horretan gauza egiteko, ikerketa egiteko, atomoak eta molekulak banan-banan manipulatu behar ditugu eta ikusi behar ditugu eta horretarako behar den azpiegitura ez da edo nolakoa. Nik esango nuke nanoteknologiaren promesa handia, 3 multzotan banatu daitezkeela. Materiala batetik, gero nanomedikuntza eta teknologia kuantikoa. Hor, azkenengo urteetan garatu dira material berri batzuk, nanomaterial berri batzuk, grafenoa bezalakoak, atomo bakar baten lodiera dutenak. Lehenengoa grafenoa izan zen eta gero beste batzuk etorri dira. Hasieratik grafenoaren ikerketan esate baterako aitzindariak izan gara eta hemen ere sortu genuen enpresa bat grafenoa ekoizteko eta gaur egun enpresa hori grafenea grafenoaren ekoizpenean eta merkaturatzean puntakoa da, referentea da, hau da, aitzindaria da eta hortxe dago adibide bezala munduan grafeneak daukan merkatu tasa oso handia, 130 ingurukoa. Beharrezkoa zen, zentru bakar batean zenbait gauza desberdin biltzea, hori lortu genuen eta hori esan dezakegu hemen Donostian daukagula munduan azpiegitura bat onenetakoa, nanoteknologiaren arloan. Emaitzak ere hortxe daude, hor azpiegitura honetan lortu ditugun emaitzak, ikerketari begira eta baita teknologia transferentziari begira, industriarekin egin dugun elkarlanarekin, hortxe dugu esaterako Intelekin daukagun elkarlana eta sortu ditugun enpresak ere bai, hortxe daukagu Grafenea, Biotech Foods, Simune eta beste batzuk eta hori beti ere halako azpiegiturari esker. Nik uste dut hemen nanoteknologiaren erronkak oso lotuta daudela gure munduan ditugun erronkekin. Hau da, energiaren metaketa, energiaren eraldaketa ere bai, hortxe dugu uraren arazketa eta iragazketa esate baterako, eta nanomedikuntzan. Eta hor asko aurreratu dugu eta asko daukagu aurreratzeko.